e, komisiones eh, ordezkarekin egon gara. Hain zuzen ere, gure eh, programaren barruan eta batez ere gure filosofiaren barruan dagoelako eh, lenik e, eh, diagnosi zehatza egitea ze nolako egoera dugun ikuspuntu sozial eta ekonomikotik gizartean, zentzu diren beharri zarandienak, Eta gero nola eman erantzuna behar izan hoiei eta horretarako e, gure helburua da alik eta informazio gehien e, jasotzea e, agente e, ekonomiko eta sozialengandik eta aldi berean gure proposamena plazaratzea eta parte ditzerako gonbite bat egitea. Beraz horizera egin izan duguna batetik beraien ikuspuntua e, a, ikusi e, jaso e, nola ikusten duten gaur egungo egoera ekonomikoa eta bestetik guk ere eskaini e, gure ikuspuntua e, egoera honetan proposatzen ditugun e, irtenbidei buruz zen nolako soluzioak eskintzen ditugun e, egoera honi aurre egiteko